Ni euskeraz ezi esan nahi. Txikitzerik niretzien euskeraz egin ze, nik ikastolan beti intzot euskeraz. Egiz da ganera txikiz izaten zan nahienin igual neure gurazuek lagun batzuk azerderaz egin da tal da esaten zantzaten. Zei txikitzen zui eurek azerderaz da nigaz euskeraz. Osa nigaz euskeraz itzen bazuen eurek azetan itzen zui erderaz. Eta egiz da nik baten amari galdera bat intzaten eta esan zaten. Ze edadetik aurrera hasten da erderaz berbetan. Ze nik okitze zadoten, nagusizek ikusten hauzen erderaz berbetan, eta esate zadotan, jo, ba, igual, edade batetik aurrera, hori hizkuntzik kanbize itzen da galdetu intzaten amari, ze edadetik aurrera hasten da erderaz berbetan da mak esan ostan? Ez da hasten erderaz berbetan, lo único ba hori, lagun batzuk azerderaz itzen dauie, beste batzuk az euskeraz, nigaz etxien beti intzauie euskeraz. Orduan ja, betintzotele euskeraz, nire lagunek, suerti dakot egiz esan, nire lagunek bebai danatizela euskeraz berbaitzen dauen pertsonak, orduan beti okintzot, erreztasune da bebai. Osa, erderaz berbaitzera nau oitzute, orduen ez daztitzen bape errez. Eta nik aurri izango nauen aurregaitzik itzen dutela beti euskeraz oitzuten hauelakon. Da ez daztelakon itzen errez erderaz azaldutie gauzek. Nik egoerie oso txarto ikusten dut. Umiek kalien nik erderaz entzuten dutaz, euren gurazuek erderaz entzuten dut ezelakon bebai. Osa, akabuen niri pasa aztenan nire etxetik euskeraz egin zotela beti, beste batzori kontrakue pasaten datzoie. Etzien erderaz entzuten badauien, kalien zerringo dauie. Orduen horreri buelta bat emon bidatzo. Ze ostantzien, berantzungo. Ja berantzagu ez, ondino bera guaiako gari ez. Ikusten dut, jente ume edo gazte asko erderaz berbetan, bai ikusten dut bebai, gazte asko, adibidez, etxalakera urretuten dabiltzezenak. Zozelan, oneri egoerieri, buelta bat emongo txoienak. Ni petzaten dut hori, heldutasunegaz bebai duela, edo zeure identidadie topaten hasten zaraniko. Orduen, hauri ikusten dut, gris. Ni petzaten dut aldatzola emon bueltie. Osa, ondino, sasoiz gauzela. Baie, jentie arduretu inbide horreta. Osa, hartu nibida horren kontzientzize. Kontzientzize okinarren espatzun preokupeten, esku ezinora. Osa, ni petzaten dut bermion, gerniken ez dakitz, bai bermion, erderaz itzen dagoen jente asko, kontziente da euskerien erabileri berantza duela. Ageriku da, kalera urteten zu eta euskera gitzi entzuten zu. Bai, horrek preokupeti edo ez, ni petzaten dut aur dauela gauzie. Espatzun preokupeten, etxasun mongo bueltie. Osa, alzara esan kontziente, bai, ez preokupe, edo alzara esan kontziente, eta prekupe. Orduan, ni petza dut aur dauela gauzie, ez kontzientik esatiegaz, baizik eta prekupeta egotiegaz. Esango nauen, herri txikizetan euskera gehiago erabiltzen dela, herri handizetan baino. Akabuen herri handizetan dakozuz eroski edo dendak edo danadalakue, eta hor, era askotako jentie dakozu bebai. Orduen, herri txikizetan ipentzaten dut, eurok dendak herriko jauek esan keran, herriko jentiek itzen dagoela bihar bebai, orduen hori alda esan eraren batera, herri txikizetan euskera gehiago erabiltzien punto bat. Oin momentuen euskerazko zenbate telebizio dakuz, bat, bi, zenbat ikusten diez, gizen atiez, erderaz. Orduen, eta hori be, horrek ekarten dau, zuk amendako zun pertsonie erdaldune esatie, eta zuk miresten zun pertsonie erdaldune esatie, edo inglesa, edo danadalakue. Ez dako zu euskeraz berbaitzen dauen pertsona bat amengo izen, orduen, bai. Nik lehen ezagoten moduen suerti dakot. Nire kuadrien euskeraz itzen dut, ni mobiten haien zirkuluen euskeraz itzen dut, orduen, bai nik eta bai nire inguruko jentientzako, badako beran leku euskeriek, eta garrantzi oso handize. Egize da, bermion ez dauela, euneko eunien danak ez dakizie euskeraz. Eta horrepe ez duz rekribine bihar. Jente etorkin asko dakuz, ez dakizinak ondino euskeraz, askok iminitzen da bioren aldetik ikasteko, bai ondino ez dakizie. Orduen, euneko eunien ez, bai euneko handi baten goguk emitzen batzazuzen, bai. Bai goguk emin bitzazuz. Nik adibidez jente lagun asko dakotaz, igual euren kuadrien erderaz itzen da biena, bai, gero nigaz euskeraz itzen dauie. Orduan hori bebai,
eraren batera, igual horreri pertsonari galdetute dinotzuie, ez, nik ez dut itzen euskeraz, bai gero beste pertsona batzukaz bai itzen dauie. Euren egunerokotasunien euskeri erabili ezarren, egongo diz pertsona batzuk eurekaz euskeraz itzen dauiena. Orduen, ni pentsa dut segun pertsonie. Nik esango lekitzatie, danotakigun moduen euskerie berantza duela, garizela talde bat horren kontzientzize dakune, eta horrek preokupeten gaitzune, eta horreri buelta bat gutxagune emon. Orduen, askotan gatza da lehenengoko pausu emotie gauze bat kanbizeteko, bai ikusten zuniko pertsona batek emon dauela hori pausue, errezaue da horra batutie. Orduen, guk nik azalduko nauen, aurren moduen, gari ez pertsona batzuk aurri pausu emon dauienak, eta animeten du jentie, geureine batzien, egoera honek preokupeten batzon. Ez batzun preokupeten, ezara etorko, preokupeten batzun, zikeran alegine eitzekue, geureine urretuteko, eta egoera honeri zikeran intenta buelti emoten. Etzalakek urte bete intzau, azaruen, eta sortu zen lagun arteko konbertsazio batetik. Ezagoten moduen, arazo bat hau euskeriegaz, eta aurri pausu emongu oneri buelti emoteko, edo saiatuteko zikeran. Orduen, haulan sortu zen etzalak mobidu, ez dakitz, suponiten dut gitxi gora bera bardin edo antzeko esango zala, eta gari ez, gazte euskaltzaliek preokupeta gauzenak euskerien egoeriegaz, eta buelti gutxagune emon herri maien etzalakeke bermion eta mobiduk Gerniken. Gero, eskualde maien problematike bardine dauelez eta ideologi bardine dakulez eta pentsakera eta gauze asko bardinetaku zelez, gauze asko alkarrega zeitzen duz, eskualde maien. Gero bakotxak, beran herri zen, beran problematike desberdineko kingo dauz, askotan antzekut izenak, da gero hor, bakotxa beran herri zen zentraten da, eitzen duz gauze asko alkarrega. Ze berez, taldiek bardinetiez, launiko bat bermion eta bestie, Gerniken. Talde bik intzer gehiz daudakoie talde batek baino. Ez da talde bat, busturialdeko talde bat dauela busturialde osue mobidu gurien. Gara, etzalak bermio gudune mobidu, da mobidu Gernikegu dauena mobidu. Eta gero bizon artien, bizon intzerrak batunde busturialdien mobiten du. Edo, hauri da gudune. Egize da, etzalaken gaztetxu eta uzela, eta hori superrondo dau. Eta ideatan eta holan ez du okitzen txoke handirik, pentsakera neiku bardine okitzen du edo antzekue. Ni lehengoko biderra esan zen Gernikarrakaz elkarlanien egon naiena, eta egize da bertan egunien gauzek superrondo zun zila. Ni oso preokupeta egon nahien ze preokupeta imitzen nahi beti, artekadu imitzen nahi olako gauzekaz, eta nagu dut ondo urtetie, eta jentiek pilo bat lagundu dozkun, taldeko kidiet izenak eta taldetik kanpo dauzen ape asko lagundu dozkuien, eta egune superrondo zun, superrondo. Nik nauen espero hainbeste jente egotie, eta hain ondo zutie, da superrondo, ni superpozik geratu nahien horrekaz topaketakaz. Bitu, adibidez, lehen ezagoten telebizioen asuntu egaz, akauen euskaltzaliok badakigu zelako ideologize dakun, nik pentsaten dute Euskal Herrizeke independentzize okingo bazauen eta gure nazinue Euskal Herriz esango bazan, euskeriek ezaguela okingo zan horren gaineko berakadie. Eta, esan dute moduen bauri bat, akauen Euskal Herrize Espainien barruen dauelez, telebizinue, oharrak edo zetarako eta dana erderaz diez, gazteleraz diez. Leko askotan euskera maile txuie eskatuten txuie erdera maile,
ganera gizau eskatuten zu igual inglesa okitzie euskerie baino, ordu ni petzaten dut Euskal Herriz independizi eta egongo balekide, euskeriek garrantzi gehiago ekingo zauela beste gauze askotan, goitzita uzen gauze askotan. Eta orduen, jentiek gehiago erabilko zauen, ze bizango zauen, benetan bizitzeko biharrizan okingo zauen euskeriena. Akauen goitzitatu zen gauzek, espadakoien, espatzuien erakusten hori biharrizana euskeri okitzeko, horrek pertsonak lehen esan dute zenak kontzientzizedako jenak bai etzoiena prekupeten asko ziren, ez erabiltziegaz. Ze gauzek erabilitze ikasten diez edo betuten diez. Zuk espazu nintzen euskeraz, gero lan elkarrizketa bat, oin momentun igual erderaz aldana esan, euskeraz esango badan, zuk zaiak eringo zu zure euskerie hobetuteko hori elkarrizketie, lan elkarrizketie hobetozuteko, adibidez. Euskal Herrian euskarazen proiektu bata, no neurekin nizien Euskal Herri osoko, bai iparralde eta bai hegoaldeko gazte asanblada euskera talde eta olako taldiek harremanatan, eta hor eskatuten zauien, zelan inkesta bat edo bete, eta hor itzen zu, benetako Tinderrek itzen dauena, beste talde bategaz matz. Nik suponiten dut ikusitze talde bateko gabezizek eta bestietako zen onurekaz eta holan parekatuteko itzen zu matz, eta hor eureke esaten zuie esango bazan talde inbitaue edo hartzailie, guk adibidez Busturialde maien intzun, Gernike eta Bermio, Mobidu eta Etxalak, eta tokadazkun Usurbileko Astarrika. Orduen, hori datorren zapatuen 31 daku Tinder, eta goguekaz gauz horregaz proiektu egaz. Akauen Astarrikak ia zer erakusten dozkun, zer altzaguien erakutsi eureri bebai, eta ia zelan duen. Akauen eureko kingo daioren problematikek, guk geuriek, gauze asko antzekuk esango diez, eta ikusteko gizen bat bebai eurek zelan itzen dauien gauzek, eta eurek ikusteko guk zelan itzen duzen gauzek, guk ideak hartu neuren gandik eta eurek geugandik, ni petxan edo proiektu bastante politxe dela, eta gehiz haue bai Euskal Herrizen gauzen euskaltzaliok batuteko eta zaretuteko. Ze, Bermion, Gerniken, edo Usurbilen, edo Baionan, edo Estainon, problematiki bardine da. Orduen, danok batunezkero, errezaue da oneri egoerieri buelti emotie. Orduan, holan ezetuten zuez beste talde batzuk, eta ikasten bebai beste talde batzutatik. Ikuspuntu zabalagaz, nik bezuek egiritze dako txatie, etorri geuretzera, eta zeu okusuiena egin, eta azaldu zeu okusuiena, da ikasteko prest. Badakitze Bermion dauela jente asko badakine zer dan Etxalak, edo ez dakine zer dan Etxalak, Gerniken badakine zer dan Mobidu, edo ez dakine zer dan Mobidu. Baie, nik ikusten dut hau proiektu edo danadalakue gauze total politxe, Usurbileko jenti etorko da, kanpoko jenti etorko da, ongi etorri zegutzagu emon, eurek ikustie zer dan Bermio, Bermion esan arren zer dan Gernike edo danadalakue, eta nik pentsaten dut geure artien bebai zaretuteko eta geure artien ondo pasateko euskeraz, aukera superrona eta superpolitze dela. Ordu nik inbiteten dut Bermion dauzen gazte zein nagusi danak, ze gu gazte taldi egara eta gaztiok zaretuten duz bai edo nor dau inbiteta kontzertuetara edo danadalakue. Orduen nik danak inbiteten dut azetorti herri eskolara eta akemarla barraka.